on guztioi, eta mila esker gurekin gaur izateagatik. Izugarrizko plazerra da, hemen zuek denak ikustea gurekin. Egun oso garrantzitsua da Andoaingo sozialistentzako gure programa aurkeztera etorri garelako. Baina gure programa badakizue zuen ideiekin eta zure proiektuekin egindakoa dala. Eta horrezegatik zuena da, zuen programa da. Parte hartzearen prozesu baten jaioa eta denon artean elkarrekin lagunda. Ordun harro esan gaitezke eta oso altu zuen ekarpenak, zuen proposamenak gure programa osatu dutela. Eta zuen programa geure programa da. Jakin dezazuen baita, ideia guzti hoiekin zuen ekarpenak eta zuen betebeharrak aurrera eramango ditugula. Eta baita ere etorkizunera begiratuko dugu. Maiatzaren 26an bi aukera egongo dira Andoainen. Edo EH Bildu edo sozialistok. Edo 4 urtez gehiago orain arte egon garen bezala, edo aldaketa aurrera eramatea. Eta horretarako badakizue alderdi sozialistarentzako botoa, boto zuzena izango dela. Eta zurekin kontatzen dugu horretarako. Mila esker jarraitu horrela sozialistok hartu hitza eta jun zaitez 26an berriro egingo degulako.